Bueno, kaixo, beste urte batez hola sagardotegiraino hurbildu gara, txotx denboraldi berriaren prestaketa lanak gertutik ezagutzeko, eta oraindik lanean dabiltzan arren, Iñaki Bengoetxearekin elkartu gara prestaketa lan hauen inguruan hitz egiteko. Kaixo, Iñaki? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, nolakoa izan da denboraldi berri honen prestaketa? Bueno, urtero bezala nervio puntuak eta lanak izaten die hemen azkeneko egunak etortzen die eta ajustatzen alden guztia eta alden ondon atetzeko. Vale. Bueno, denboraldi berria prestatzeko lanean zaudete oraindik, baina aurreko denboraldia nola izan zen, nola bukatu zenuten? Bueno, nahiko ondo. Denboraldia azkenia poliki jendia ibili zen, gustua bukatu genuen, eta gero sagar bilketa etorri zenien, nahiko katazka. Gehiagik izan, kosetxa estelente izan du eta hortxe nahi juge. Urtie bukatu genuen, duan berraia prestatzen. Bueno, orain urte berriarekin, hori denboraldi berriari hasiera ematea tokatzen da, eta nola daramatzazue prestaketa lanak dena prest dago iganderako? Oandik ez, baina ondina ondina ja inetugu eta ja ikea seguratzen eta biltzen ja azken motoraino eta, klaro, kosta egiten da. Pixka bat 6 astere itxite eduki dugu, pixka bat utzitz gero ami armak ere etortzen die jabetzea eta denak behar die behitu, kendu, garbiketak eta beti badago. Baina nik uste gaur eta bihar hortxe nibiko gehala. Bale, primeran. Eta bueno, imaginatzen dut urtero moduan, aurten ere omenaldi txikiren bat prestatu duzuela norbaitentzat. Kontatu aldezakezu nor izango den aurten omendu berezi hori? Bai, beti hemen ibiltzen den mutila da, gizona, eta arraun munduan ere asko ibili dena. Ketxus Ponce da, Hondarbiarra, kultura munduan ere asko ibiltzen da, eta beti prest dagoen gizon bat laguntzeko, eta aurten bere 50 urte zitula, eta berari orea emango digu, izaguna degomen eta gustu handiz. Bueno, seguro igandean hemen kriston giroa egongo dela eta imaginatzen dut omenaldi berezi honetaz aparte beste gauza batzuk prestatu dituzuela hola giro polita izateko, kontatuko duzu ze gehiago daukazuen prestatuta? Bai, urtero bezala dei adarraken txalapartariak, txakun bere musikakin sartuko gara, gero bersolariak Peñarikano eta Aitor Mendiluze, eta trikitilaria urteroko 3 bikoteak, Eliza Goien Aizpak, Etxalartik, gero Aritz eta Aitziber Irundik, Ontsa taldenak edo, eta betiko txapeldun eta veteranua Patxi Aierga eta Joseba Zabalo. Bale, primeran, eta sagardoaren gaian sakontzeko, zenbat sagar bildu dituzue aurtengo denboraldirako? Asko. Nik uste edan gabe mozkortu gela lanak inaurten, sagar biltzen. Asko zen, usteltzen eutzi berri izan dut, denetzien kabitzen, baserritan ere ikeragarri zagon eta sagastitan izugarri genuen. Uda berria oso ona jontzen, hartu zuen lore guztiak, gero uda azkena nahiko apatial, baina azkenian sagarra ikeragarri itorri zen. Agostoan haitu ginen botatzen, askotan esaten dugu jabeak ez genula iber botatzen, baizi beste batzuek beti pena eman eta gutxixio botatzen zu, baina asko bota genuen, ustez. Tal ere irailan eta urrian eta sagarrak ezin gintuen bukatu, azaroan ere oandi sagarra bazegon. Eta nik etxekoa bakarrak 160 tonela da bildutik. Eta gero auzotokoa, hemen Arantzateko etxe zabalkoak ekartzen jut, Olaberria auzotikan ere Tolareta, eta gero Zarauzti Baso Beltz. Ondarra bitikane badu beste bat, goiko errotan duen dauna. Horiekin, gainezka galditu naiz. Vale. Eta, beraz, eguraldia lagungarria izan zaizue, sagar bilketa hon bat egiteko, ez? Bai, nahiko ondo. Egia esan, egun bat beste euri pixkat egin zuen, baina gehienatan ondo, hilabete terdi pasiak, zein genuen, 4-5 egun euritan, gainekoan oso ondo. Portatu da, igualdia. Vale. Eta normalean urte batetik bestera leku berdinetan biltzen dituzu ere sagarrak edo aldaketaren bat egoten da? Ez, leku berdinetan, sagasti berdina ditugu guk nola denominazio jatorri izendapenako ditugun, GPS-ekin sagastien markatu ditugu eta sagastie berak homologatu badie. Orduan ez dugu eozin sagastitik hartzeikan. Homologazioko sagastiak, santzuten herriak eta baserrian izan horiek die, eta urtero toki berati. Bakarrikan aurten, hainbeste zagartzeon, gazia izugarri eman du, gezak gutxi ematen du, generalin, eta sagardoak dire, jendea sestatu du. Bueno, ikutsiko dugu.
Eta zenbat pertsonek hartzen dute parte sagardoa sortzeko prozesu hortan? Bueno, egun batzutan haitu geha 10-12, 15 inore haitu geha, 10 bat fijo ja itzen genak. Egia ezan makinariek eta pixkat inbertsiotan sartuak geha elkarrekin sagardo hile batzuk, baina mekanizablik ez dien terreno asko ditugu, eta hor pixkat jongea goe lanak. Bueno, egin behar dena gaina, sagar biltzeko garaia da, sagar biltzen. Jendea kostatzen gehiago, pixkat herri handiotan da jendea biltzen, baina aurkitu dugu. Badago gazte jatorrare. Vale. Eta beste urterekin konparatuta, prozesuak iraupen berdina izan du, luzeagoa izan da, arazoren bat izan duzu edo? Luzeago izan du da, Zarautzalde eta Aialdean txutenak makinekin batzu bildutut, ere luzeo jonda zertikan. Ez genuen bukatzen, sagarra beti bat zegoen. Sagazti ustez pasatu dugu, handikan aste betea jonda berriz ez sagarra bat zegoen. Etzen bukatzen, orduan luze jonda, azkeneko sagarrak bota ditut, azaroan bukaeran, hilabete terditik hilabete pasio luzatu da. Hilabete erdi bat o gehiago luzatu da, 3 bat aste gehiago luzatu da. Hilabete esango nukan zer, irailan aurrenia hasi ginen, aurten jonde urti hortan goiza ziginen biltzen, eta behan du bukatu. Asko zehon, eta Bueno, hori seinale hona da gutxienez. Eta prestaketa lanei dagokionez, zer daukazue oraindik prestatzeko edo pendiente? Garbitasunak eta inezkio sagardoa jabetokitan jarri ditugu. Nik uste, azken tokiak ez gelditzen dienok, lehen zantena, amiar masare matzuek eta garbik eta pixkat inberrak. Sagardoa bentsat bere tokian jarrita daude, ondenoko hilabetean, trasiego eta inda, eta guztua. Lasaitasuna bentsat, sagardoak dauden tokien ondo daudela. Eta sagardo denboraldiari begira, noiz espero duzue jende gehiago hurbiltzea, igual denboraldi hasieran edo denbora pasala jendea gehiago hurbiltzen da? Oan deika idie unero, ematen dugu gogoa badula jendeak entzun da burrun bau, baina nik uste martxo aldea, aurten aste santuak ere goixa mardi eta baina otzailan erditik aurrea hola hasten dela jendea normal etortzen. Naiz eta gogoa baduen, ez? Jendeakoan San Sebastianak eta badu gogoa burrun bonekin, baina hortzen martxoa pila izaten da kuartia. Maiatzen epixa jaisten da, baina nik uste etorriko ala aurten jendea. Animatu dila, sagardo bentsat baitu ginek, pila errak. Eta merkatuan ikusten dugu gero eta edari gehiago daudela, lehia gehiago dagoela, oraindik esango zenuke sagardoak bere lekua mantentzen duela eta defendatzen duela? Bere lekua mantendu nahien hortzen gabiltza. Pixka denominazio hau gerota gehiago sartu da jendea, sagardo hila gerota gehiago geha, eta lekua ida hartzen, poliki. Eta ikusten da, konfiantza hartutzen nahi dela jendea, eozin sagardo irekitzen dula, badula kalidade puntu hori, eta gustagarria izango da, o ez da izango, baina kalidade aldetik, bai azidezak eta bai tejoak bukatu indiela. Gaur denon gu bentsat, denominazio horrekin hori garantizatzen dugu, garantizatzen gaitu ustez, kontrola pasa hartugu. Kontrolak ez juzu pasatzen, sagardo dejoa, edo gusto txarreko baldin da. Eta, hola etorkizunera begira, sagardotegiak orain ezagutzen ditugun moduan ikusiko ditugu oraindik, edo sagardotegiak modernizatzeko bidean daudela esango zenuke? Ez dakit, nahiko klasikoa naiz ni hortik konservadorea, baina zertan modernizatuko nuen, menua tipiko hori, astemake hortik kanpo, platerakin, bizkat aldaketan, nik uste restaurante kutsu hartuko genukela, eta igual jendea mailetik moitzie perezoso jarriko litzeken. Orduan nik uste fresko temperatura gola pixkat arropa, pixkatekin etorre sardoteira, movimentua, ambienti hori, bat besti hitzegin, terapia pixkat egiteko modua hola da. Ez mailan jarri eta iseitea otuko baituko restaurantiak eta alakarta jateko edo, nik uste sota kabailo horrei izaten bezala erdaraz, menuan asko aldaketa handi gabe, hor segi behar lukela sagardotegiak. Ze aldatu lehiak gauza mat, bagailua beste formatin jarri edola, baina gainekoan txuleta jatera jendik guztu etortzen da, eta nik uste horti segi behar genukela, eta lautrago sagardo gota eta ondo pasa jendiek ez.
Bale, primeran Iñaki hau izan da guztia, igandean dena primeran atera dadila, jende asko hurbildu dadila, eta sagardo nahi izan dadila. Eskerrik asko beraz. Bai, zueri, eskerrik asko, tentzole guztiari.